Kaixo Arratiako ikasleok, gaurkoan elikagaien xahuketaren munduan murgilduko gara. Dakizuenez, egungo gizartean milaka tonelada botatzen dira. Zaborrera nahiz eta jende askok elikagai horien beharra dute. Horrexegatik, elika eta oreka bezalako erakundeak arazo hau konpontzeko lanean aritzen dira. Hala nola, azken boladan, Arratia Garbia izeneko proiektuan JK aritu dira. Eta zergatik galdetuko zarete? Gu 3 arrazoi nagusi ditugu. Lehenik, jasangarritasuna. Azken batean, honek duen eragina oso esanguratsua da gizartean eta ingurunean. Bestalde eta bigarrenik, kostu ekonomikoa oso garrantzitsua da guretzat. Azken batean, ekoizpen kate osoan erabilitako baliabideen eraginkortasuna sustatzea ezinbestekoa delako. Eta azkenik edo hirugarrenik, beharra. Elikagaien segurtasunez edo elikagaiko txirotasuna rol ikaragarria hartu dutelako azken urteetan gure gizartean. Eta datu batzuk aipatzearren, Europar Batasunean 90 tona biztanle bakoitzeko xahutu egiten dira urtero. Eta Euskadi ez da atzean gelditzen. Hain zuzen ere urtero 159 kilogramo bota egin dira etxe bakoitzeko. Eta 73,5 biztanle bakoitzeko. Hau da, 140 tona guztira. Azken zergaiti honi lotuta, beharrari lotuta aipatzea dago azken urteetan honekin harreman zuzena duten hainbat berri ezberdinak gaineratu egin direla. Hain zuzen ere, Europan 100 biztanletik 17 ez dute elikagaiekiko ezegonkortasuna. Eta gero eta jende gehiago jo egin behar duelako jantoki publiko edo sozialetara. Hain zuzen ere, Euskadin egoera ez da askoz hobea. Azken batean, 12 ume euskaldunetatik batek ez duelako egonkortasuna eskuratzen. Eta zer egin behar dugu arazonen aurrean? Nola lagundu ditzakegu? Guk ekuazio oso simplean planteatzen dizuegu. Hala nola neurtuz, murriztuz eta balio emanez, pentsatzen dugu irtenbidea aurkitzea oso erraza dela. Egin beharreko lehenengo gauza, alferrik galtzea zerten definitzea izango litzateke. Janaria egoera ezin hobean botatzen denean da janaria hau alferrik galtzea, behar bezala manipulatuta eta ingurune kontrolatuan egon denean. Askotan, elikagaiak jateko erabiliak edo noizbait erabiliak baina kontsumitu gabe ukotzen dute, eta guk baztertu egiten dugu janaria erabat alferrik galduz. Adibidez, hondatutako platerren hondarrak soberako ogia edo fruta edo barazkiak izango dira alferrik botatzen dira elikagai horiek. Eta guk elikagaiak kontsideratzen ez ditugu jaki horiek izango dira alferrik galtzen ez direnak, hala nola, hezurrak, arantzak edo arrautza salak. 3 mota ezberdin ditzakegu alferrik galtzen diren jaki horien artean. Hala nola, narriduragatik botatzen diren haiek, iraungita edo hondatuta erosketan edo biltegiratzean izaten direnak, prestaketan zehar baztertu diren haiek, erabili zitezketen, baina prestaketan zehar botatzen diren haiek, eta azkenik plastiden bezeroak edo autozerbitzuko janariak. Azkenean, bufetetan bezalako esparruetan aurkitzen dituguenan. Kantitate handiak prestatzen direnean eta gutxi bat besterik ez erabiltzen ez denean. Neurketa hau era eraginkorrean egin ahal izateko 3 gako aurkezten dizuegu. Hala nola, konstantzia, hilean behin zerbitzu bakoitzaren ondoren egitea, zenbat eta egun gehiagotan datuak hartu, orduan eta informazio gehiago erabakiak hartzeko izango ditugulako, zehaztasuna, kopurua eta tipologiaren esparruetan bereiziki, eta digitalizazioa, informazioaren uniformetasuna, sendotasuna eta analizia errazten baitu. Baita ere, hurrengoko tresneak lagungarriak izan ohi dira. Hala nola, kuboak, baliokidetasun pitzarrak eta libreta. Libreta erabat gomendatzen dugu azkenean oharrak gordetzeko eta gunearen amaiera batu eta antolatzeko oso lagungarriak baitira. Neurketa egin dugunean, murriztea izango da bigarren pausua. Eta hau, hobeto ulertuko duzue ondorengo estekaren bitartez, non infografia bat ageri den. Honetan, gure eguneroko bizitzan murrizketa hauek nola egin azaldu egiten da. Beraz, maizu handeneinoak, mesedez, klikatu estekan. Infografia polita ez da, orain 3. pausuan murgilduko gara, hala nola balioen baterakoan. Saihestezina da janaria soberan egotea, baina alferrik galtzea saihestu daiteke, eta horretarako 3 aukera ezberdin plazaratzen dizuegu. Hala nola, janaria presio merkean erostea, Lidl, Aldi, Mercadona edo Eroski bezalako supermerkatuetan janaria botatzerako
orduan hauen presioak jetzen dituztelako, eta hau onuragarria delako hauen poltsikoetarako eta ingurumenarekiko. Baita ere jantoki sozialei sobran dugun janaria ematea, gizartearekiko onuragarria da, eta lehentasunen hierarkia jarraitzea baita ere, hala nora dohaintza eraldaketa, animalien elikadura, produktuak edo konposta. Bukatzeko hainbat irtenbide proposatuko ditugu, ideia orokorren bidez. Azken batean enpresen esku dago langileak, menoak eta lantegiak kontrolatzea, baina joketzetik baita ere hainbat irtenbide egin ahal ditugu. Hala nola, erosketak planifikatzea, zerrenda bat eginez eta soilik behar dugun erosiz. Biltegiratzea, kontrolatzea, janari freskoak lehenengo kontsumitzeko helburuarekin eta biltegiratzeko metodo egokiak erabiliz, ontzi hermetikoa, koskailuaren antolaketa eta abar. Baita ere sorborakinak erabiltzea oso onuragarria da bai poltsikorako eta gizartearekiko. Sukaldatu hurrengo egunetarako, zure burua antolatu, eta errezeta berriak sortu, sopake, entzaladak, makarroiak edo bestelako errezetak oso gomendagarriak izaten dira gehienetan. Eta janaria izostea baita ere gomendagarria da, kontserbatzeko epaia luzatzen baitu. Azken honetan ez ahaztu ondo etiketatu datarekin. Dohaintza aukera paregarria da baita ere. Azken batean, elikagaiak alferrikatzea saihesten delako, eta behar duten pertsonei janaria ematen saielako. Eraldaketak baita ere ideia paregarria dira. Azken batean, frutak eta barazkiak bezalako elikagaiak beste mota batzuetako produktuak egiteko erabilia dituztelako. Hala nola, sukuak edo mermeladak egiteko. Hauek, enpresen eskutan egoten dira gehien bat. Baina, ogia egiteko soberako irina, bizkotzak edo gaietak egiteko erabiltzen dira, bai etxean edo fabriketan. Eta, bukatzeko, bi aukerak agortuta daudenean, animaliei eman aldizkiegu soberako elikagaiak. Beti, zuetan, ustiategitan edo akorioetan dauden araudia jarraituz. Azpiproduktuak aipatzea ezinbestekoa da. Azken batean, zatikiak eta bekinak ongarri edo pentsu osagai gisa erabil daitezkeelako. Okintza produktuak animalia pentsuetarako zereala izan daitekelako. Eta animalia koipea edo konjuntiboa kosmetikan oso ondo baliotuta dagoelako. Baita ere konposta egitea oso onuragarria izaten da, lorategi edo baratze pribatuetan edo udal mailan, erabilera publikoa sustatzeko. Beraz, hau guztia laburtuz, garrantzitsuena salgai bat aurkitzea da, eta pilo bat ditugu. Eta pausuak jarraitzea oso onuragarria izan ohi da. Lehenengo, neurketa bat egin behar da, ondoren murrizketa, eta azkeniak balio bat ematea irtenbide bat topatzeko. Oraindik ere gehiago jakin nahi baduzue, maizu ondorengoei eskatu bi link hauetan klikatzea. Oso ondo dauden bideoak baitira. Hau izan da guztia, eskerrik asko eta hurrengora arte.